¡Qué guapo! Gracias. Yo como vengo me quedo. Muy bien. Pues no pinto nada aquí. O sea, qué guay. Me voy. Esa es inmensa. Sí, claro. Sobro. Gente aquí arriba. ¿No? Ruido solo hacemos. Tocar, mover. Cuanto menos se mueva, porque esto se mueve todo. Bueno, échale un montón de pelo. A ver. Va con retraso. Va, probando. 1, 2, va. 1, 2, 2. Ongi etorri Urbitara, 13. jardunaldize, Gernika Errubi Fenixen kontra. Partidu importanti Gernikentzako, Fenixentzako du bai. Fenixen 15-ko hasiko gara. Bat Carlos, 2 Mateo, 3 Emilio, 4 Nabil, 5 Mat, 6 Edu, 7 Javi, 8 Joaquin, 9 Benjamin, 10 Dani, 11 Loea, 12 Mateo, 13 Juanjo, 14 Fernandez, 15 Teo. Gernikeko 15 jarraitzuko gu. Bata Miguel, 2 Rainar, 3 Eder, 4 Simba, 5 Agustin, 6 Lautaro, 7 Sarmiento, 8 Matias, 9 Iker kapitaine, 10 Bo, 11 Jaundre, 11 Charlie, 13 Andoni Martin, 14 Oneko Golos, 15 Xabi Albizua. Aterri da Urbitan, de momento, kanpoa pisutxu ongo da. Aztien indozen horizek eguzkiz eta ikusten gunez Fenixek atako dugu, sake zentroa. Importantie hau lehengo minutxu Gernikentzako. Fenixek atako dugu, luze. Agustin, ondo delanteruek, Agustin altzetan. Metro batzuk irabazten Agustin, 22 kanpoan dau. Eder, baloiegaz. Kapuri eskuetara. Kapu lopatopetan. Ustiko nahi zen da. Estiko oso txarra, Fenixen partetik, Gerniken plauskila azten hor. Lehenengo tutxe partidukoa, Gerniken alde, eure 22 barruen. Arbitroa denpori paredeu. Gernikeko jokale Marto lesioa egin da, antza. Unaz barrure. Zaki, se pasako Martori. Unaz.
Tutxe, erdizen, zinbagaz, ondo irabazitxe, Mola, aurrean txan, metroak irazten. Kanporan txan, metroak irazten. Charlie metroak irabazten bebai. Oinarin, Kapuk. Ondo, Gerniko delanterue, metroak irabazten, hori golpe da. Bentajan egon biko like. Zinba. Kapu berriro bo baloinarine. Plakaje fuertie. Habana dino arbitroak. Partiduko lehenengo Melie. Gerniken alde. Melie, Gernikek, baloi mati dekoia eskuetan, matik urten. Albigaz sarratutik, albik metro batzuk irabazi, matik garbitzen hori baloie. Kapu berrio delanteruekaz. Agustin. Berrio delanteruekaz, Eder. Berriro delanteruek. Hori fuerte dau. Rainar. Oinde berriro delanteruekaz, Gernike. Zinba garbitzen, ondo Zinba. Unaz fuerte, ondo. Kapu berriro Agustinegaz. Baloi harine oin. Andoni, viaje ona montzi Andoniri. Kapu berriro delanteruekaz. Garruti dator. Kapu. Lepoa, Bori, bo barrurantza, ondo plaketxie. Ondo, Gerniko delanteruek. Atzean txakun hori baloie. Atzean txakunda, baina arbitroak horrean txakunda ladino. Aban. Mele Fenizen alde. Bigarren Melie partidukoa. Euren 22 barruen. Jokatzen urteten dabe. Ondo Charlie plaketan. Beste ostiko batega zurtengo dugu behatxisek. Ostiko txarrado eri. Segiduen doa kanpora. Metro asko irabazi barik. Gerniken Tutxe. Atzien Tutxe, pasein da, Eder Bile. Kapu baloie, sentidu saldatuko deu, Mati. Delanteruek oin ondo, metro asko irazten. Miguel, baloiegaz, ondo Miguel. Kapu berriro, ostikoa. Urte egin dugu atxetik. Jokoz kanpo gondire, bentakan egon da Gernike. Pala eta Radino Kapuk, 3 puntu.
Ostiko bastante erresa. Ona da hori Ostikoa, 3 puntu, 3 teutz markagailuen, Gernika aurretik, importante dao. Feni, saque zentroa. Venga tan luzea, Agustín Ville. Ondo Agustín. Gernika Baloiegas. Kapu delantero Bierrien. Simba. Ondo. Fuerte. Kapu Kostikoa. Goros Ville. Zalduko Goros. Ondo, bai, heldu da Goros, Plaketxo. Feniz, delanteruekaz. Irue, hori handize da, ondo Eder, Plaketan. Miguel Egaz. Behatzize, Kostikoa surtengo da bengoa tanbe. Kostiko laburre, altue. Goros dabor, ondo Goros. Gernike Baloiegaz. Delantero Bierrien, Simba. Plakaje ona Simbari. Kapu beste Ostiko batega surtetako prest. Beste Ostiko bat. Mati Ville da. Damontxo. Ville Damontxo. Berrio delanteruek, Iru hori handize da. Do Simba. Da Miguel bai. Amarra beste Ostiko bat. Kapu dauan. Direkto urten deu, así que txuka duen paretik, Tutxe Gerniken alde. Tutxe Gerniken alde, euren zela izen. Erdi zen, Simbagaz, bostuen txie. Eure Fenizen abaloie. Delanteruekaz, berriro Irue. Ostikoa surtetako berriro behatzize. Kapuri, eskuetara. Kapu, gora. Bodo, Goros Ville. Ondo Bo, Plakaje. Goros peskan. Feniz, ebaloio berriro. Ondo Simba. Berriro delanteruekaz, Feniz. Ondo Goros, Plaketan. Berriro Iruegaz. Iru esploten bidea. Jokaldidan eta berak hartzen du baloie. Beste Ostiko bat behatzizek. Ondo Simba, tapetan berriro Ostikoa. Berriro behatzizek baloiegaz. Behatzizek delanterueri.
Oingo eta nogota bi barruen dauz. Amarra. Barruen geratzen da hori baloie. Berrio Kapu. Kapu Albigaz. Albi bo. Jaume. Nenator. Velocidadien. Txapela. Gabotik etxopa horrezi du. Ondo kontratak Igernike, galde batetik bestera baloien mogi duten. Euren irue lesionetan da bantza, zandonik, asko esplotetan da bizela. Da min hartunde da irue. Denporie pareta arbitroak. Ikusten gu irue oinoko bermin hartun dagoela. Eguzki zein fuerte joaten dau. Rekupere da, euren irue. Oin Melie. Melie Fenizen alde, euren hogeta bibarruen. Baloiegaz sortxizek urten deu. Hostia, fuerte urten da, Charlie ondo, plaketan. Batxizek ostiko da surtengo berriro. Bo, baloiegaz. Bo, Kapugaz. Kapu, Kapanandera, erdire, Albi bile. Denporie sobran deko eurenak. Beste ostiko bat, laban egin deu. Beste Apanander bat. Euren sortxizek ondo hartun deu. Beste ostiko bat leopatopetan Gernikeri bengoatan. Albi dabor. Barruen geratu da. Beste bat plake. Laguntasune. Delanteruek bierrien oin. Ondo unaz. Ondo unaz hor, altzetan segiduen. Golpe Gerniken kontra, retenido. Pala otra botako dabe. Empati ebile, Irune.
Ostiko errezadori, 3 puntu hartzeko. Ba ez da barrure, nervizoak. 3 tautz jarraitzen godurretik. Bo, baloiegaz, hogeta ditzik urtetako. Bote prontoan urten bideu. Ostiko luzie. Hainkiegaz paredeu. Aparanderra. Baloie bote deu, orde soratute dau, Mati hartu deu. Mati beti da hor. Kapu Karin oin, Bo, lepoan, Andoni, Albi, bi kontra bat, Andre. Bernike kontrola oin, delanterio kadasunaz. Unazei binartin plake bitzie. Zarratuti berriro. Albi Jaundre. Jaundre kapu, Albi. Kapu Arin, hori baloie, Albi gaz. Vale, suelta! Ondo, delanteruek. Eder. Buenísima, Albi! Bentajan dau Gernike. Ostiko lepoa topetan. Bentajan egon gara. Oso ona, Albi! Eskuarinek hemen Gerniken Albi kapu da Jaundrek. Pala atara dino Gernikek, beste 3 puntu. Albi, oso ondo. Beste 3 puntu bok. 6 eta huts, markagailuen. Gernika aurretik. Feniz, berriro, sake zentroa. Oin aldatu indo Albos. Albi dau. Ogeta bi barrun zauz. Ondo, ostiko ona da hori. Oso ona, Albi. Metro asko iragazten. Fenizen baloie, tutxe. Atxien ondo irabazitxe Fenizek, mola, ez dau molik. Euren sortxize hori fuerti da, ondo plaketa. Eskinaraino aliegaz, ondo Albi da goroz. Charlie bebai, baloi ostu dor Albik, Andonik ez da hori zendan. Ez dakit tutxen honen aldean. Fenizen aldeko tutxe. Andoniko kide bantza eskuetan. Fenize tutxe.
Erdi kanpoa, más o menos. Erdi zen, ondo tutxira zitxe, ez da molik. Amabize, hori fuerte dator. Ondo Mati, Montxo viaje. Simba plaketan. Ondoni... Ai, eskapintxo. Kresisek Satorra gurten daula gurbietako Satorra. Sator famosoa. Irue berriro. Feniz oinarin jokatzen. Lepoa amarra. Berriro alie. Hori harine da, hori alie. Kresisek pase txarrain da bela. Tutxe berniken alde. Rainar hemen ikusten gogu min hartun da lurrean. Arkaizen edo golpi hartu deu. Zorbaldi edo moten dau. Hor da Raina rekuperetan. Hau fuerte da, hau rekupereko da. Rekupere da, bagoaz tutxera, Gerningen alde, tutxe. Tutxe, Gernike, katako deu. Aurrien, Sinbagaz, ostuntxie. Delanterueko. Ondo, Agustin, hor molestetan apurbet. Berrio, delanteru de Feniz. No, Miguel da Eder. Hauan, egin dugu Agustinek hor plakek eran horren batziz, Melie Fenizen alde. Melie Fenizen alde, Gerningen ogeta bibarruen. Sortzize badeko urten deu. Hori sortzize fuerte urteten da. Ondo plaketxie. Delanterio Kasberriro. Irue. Miguel, ondo plaketan. Agustin, ondo irretenido da. Ondo, Agustin, baloie pesketan hor. Ostikoa. Ondo, aseguretan, kanpora. Tutxe, Gerniken alde, gure zela izen. Atxien, Gernike. Gernikena baloie. Ostikoa kapuk.
Lepoa topetan. Horren 15 hor dau. Beste ostiko bat. Bobe hor dau. Kapu beste ostiko bat. Apalanderra. Bo bile, estalduko. Hor dau Sortzize. Sortzize atakera doa. Ondo unaz. Plakaje fuertie. Honek harin jokatzen dago hoi. Ondo Andoni. Plakaje ona. Oin delanterukaz. Ondo Simba. Unaz izen da. Ondo Miguelon. Ondo. Eder peskan. Ondo Eder pesketan hori baloie. Asko guztetako. Lortu deu. Pala otara dino berriro. Urruntxu dago hau. Berditxik. Injerra badeko deltzeko. Ia, sartzen badaen. Heldu da, sartu deu. Beste 3 puntu. Justuen heldu da, baina sartu da. Etxo mon alturarik, Inierra Montxo betik. Galdu da. Amarra berriro, sake zentroa, labur. Horrek ez duz paseko 10 metro. Mele, kanpo erdizen, gertiken alde. Mele, gertiken alde. Zai erdi zen. Matin eskuetan baloie. Matik kapuri. Kapu jokatu. Bo gostikoa. Lepoa. Han ez da inor. Amarra. Ostikoa. Ez du urten deu. Tutxe, gerniken alde, euren zelaizen, hemen gauzen bitxartien ondo gabiz. Tutxe, atxien, ondo irabazitxe. Agustin, ondo Agustin behien. Kapu, berriro aldatu, Bogaz. Bo, Albi. Albi, onplake dabe. Kapu, Eder egaz berriro. Ondo Eder, lehenengo plakaje badi duten. Kapu, Bo, Izkin, Barrure, Andonigaz, Andonik, ahi, pasiok ideu, ez behin. Atxarli, baloiegaz. Txarli, Jaundreri. Jaundre lehenengoak eutxitxo, bigarrena behuzten. Kapu. Ondo, delanteru bierrien.
berriro delanteruekaz. Charlie deko baloie. Aban, Gernike ventajan dau. Bo. Simba. Bo. Lepoa, Albi eskina, Nostikoa. Zedes. Albi kostu du berriro. Eder baloiegaz, metroak irabazten. Miguel baloie. Ai, Matik recupere baldoen moduen, hori retenido da. Retenido Gerniken partetik. Ostiko eskasa da hori. Segure deu, baina metro gitxi irabazi deuz. Tutxe, Fenizen alde. Erdizen irabazi dabe, hor ez da molik. Ondo Gernike plaketan. Delantero Kasbirrien oin. Ondo Eder. Ostiko laburre. Bo biledoa. Ondo bo, baloi gatxartu deu. Ostu gintzi eskuetatik. Lepoa oin Fenizek, eskinera ino. Amabize. Metro askorik ez da irabazi. Gatzize, kapu plaketan. Baloia txantxadoa. Hor bota inda hori. Delanteru berriro. Mati plakaje ona. Berriro delanteruek. Ondo unaz. Gernike baloie. Eskinera ino baloie. Tairan. Hoi Rainar parkatu, Renpredo ziedeko. Goro segaz. Ostu indabe baloie. Fenizedeko baloie. Delantero berriro. Amarra, Ostikoa. Horrek ez da urtengo. Bo, Albi, ez, berak jokaldize. Ondo Albi hori garbitzen, Simba. Eskuetatik jauzi dako. Oen kontrantaki eurena, Ostiko txarra da hori. Direkto txutean lekutik tutxe. Ez, bentajan egon dire. Melie Fenizen alde. Melie Fenizen alde. Sortxizedeko baloia, hau fuerte urteten da beti. Charlie oso ondo, beti plaketan hor, ondo Charlie.
Buenísima, Charlie. Berriro delanteruek, ondo Simba. Urrengo metorrizera. Ostikoa surtengo deu. Laburre ostikoa baina altue, Jaundre bile. Kapu baloie, kapuk egoro zeri, bakarri dago gero zor. Tairan, hori Raina parkatu, Andoni. Baloie albik, aban egin deu, bizekin dabe aban. ¿Cómo? Zikertik ekin deu lehenengo aban. Ondo Miguel hor, bi kentzen, bo lepoa, Bentajan egon gara, txartu piteta bentajie, baina bateko haitzik ondo urte eskula. Melie gerriken alde. Gerniken Melie, ja lehenko zatizea maitzeko gongo da. Hemen denpori ja paseta dago, arbitroak beste denpora badeko, pareta aukido denpori lehen. Mati baloiegaz, Gernika ondo Melie hori sakatzen bentaji egon biko da ia. Bentaji egon biko da ia. Noiz emon bido bentaji eba, noiz emon du bentaji e. Atadeu baloie. Bo Andoni gaz. Andoni Kiskin, Andoni Barrure. Unas fuerte. Unas Eripinarti en Plakevitxe. Kapu. Albigaz, Albi Kostiko betik. Bentajan egon gara, hor Meletik. Ondo, hor delanteru Melien. Palo atara, beste 3 puntu. Hau urbi hau dau, baina urrun dau bai. Azken jokaldiz izango da, pentsete honik. Han saltado aquí, han saltado los dos, el otro han caído al suelo, se ha quedado el otro aquí, la ha retenido. Hau bai, injerregaz badoa, heldu da, eta beste 3 puntu. Bainoko ez da maitzulen osatize. 28 markagailuen. Azken jokaldiz edino linierrak. Hemen preguntetxe jentik eta esan da azkenengo jokaldize. Unaz hor baloio bile. Atzeran txadoa, eurek hartun dabe, hau peligrosoa da. Baloio kanpoan dau. Ondo Mati. Dakapu kanpora, lehen gozatizan maitzeko. Ondo hor Mati adi egon da, basago peligrosoa izen da bestela. Lehenengo zatizea 28 Gernika irabazten, partido gogorra.
ikusten guen saiorik ez dagoela, dana palmatara botata, da, bueltan gauz bigarren zati zen, ia Gernikek entzeguri sartzen badauen, lasaitasunerako, bueltan gauz.
Bueltan gauz, bigarren zati zen. Gernike 12, Fenix huts. Partidu importantie, bi taldientzako. Gernikek zogot ikusten hona aldaketarekin doenik. Dana jarraitzen doe. Fenixen partetik, izango neke dana dauzela. Zikirako 15-tekoak. Ez dago aldaketarik. Gernike sake zentroa partidu bigarren zatiza azteko bok atako deu. Baloi falte da. Baloi barik ezilik olgeu. Bo, sake zentroa. Luze. Hauren delanteruek. Unaz, plaketan. Eder bebai. Ostikoa surtengo du behatzizek. Ostiko Luzie, kapu den pori sobrandeko. Bo. Albiri, pase eskaztue, hartu dugu Albik. Albi kontrapie, da barrure. Golpe, Gerniken kontra. Tutxera, Phoenix. Tutxe, Gerniken hogeta dibarruen, Phoenixen alde.
Tutxe Fenixek. Atxien. Irabazi dabe. Ez da un molikor. Hori pantalla izen bida. Forme dabe mola. Urten deu delanteruek. Bi herrien delanteruek. Fenixe baloie. Delantero casa de Bierrien. Berriro delanteruekaz, plakaje hona Andonik. Berriro delanterue pick and go. Aldatu inda de sentidoa. Ondo Agustin. Baina entxegue. Espabiletan ez bagaren, badatoz hone ganera. 12-5 markagailuen. Beste 2 puntu sartzeko aukeriega espaloatatik hurbil. Fenixen delanteroak ikusi guz Bierrien, handize dire. Gernikek ondo defendidu ziru lau fase, baina Fenixek txegu esartu deu. Beste 2 puntu. 12-7 markagailuen, de momento aurretik goaz, baina ezin gara relajeu. Bo, ostikoa, sake zentroa berriro. Goros bile doa, helduko da. Ondo eure delanteruek, hor altzetan delanterue. Fenix, delanteruekaz berriro. Ondokari pasetxo, ondo Agustin, adior, plaketan. Ostikoa, amarrak, denpori edeko, kapupe bai. Kapu bori, luze, bok, aparanderra, albido abile, aban, Gernikek baloie, Miguelek, Simbak Ederreri, Ederrek ez dau paseko, Ederre aurrera, bo, kapugaz, kapu, unaz, barrure, izkin, bat, aldi, Fenixek ostikoa, lepoa topesku. Jaundrek, 2 kontra, 3 kontra. Eskape deu 3 kontratik, bebai. Unaz metroak irabazten. Unazek velocidade edeko. Baloiek urten dugu, Gernikena da baloie. Goros. Kaosa dagoen. Tranquil, organize, ondo. Delanteruekaz, Eder. Kapu berriro, Matigaz. Matik. Ondo Gerniko delanteruek, berriro Simbagaz. Simbari binartien plake bitxe. Ondo Agustin hori garbitzen. Bo lepoa, ondo niri. Errege fura joan, urten dugu guztoenik. Ondo Mati, Montxo. Mati, danetara altzen da, kontrarrakabe bai bera bakarrik. Lepoa topetan ostikoa, ez dago inoror. Bodoa. Anule deu. Fenix ikusten dugu fuerte urten dela, bigarren zati zen.
Bo. Bote prontoan, Ostiko Luzie, Amairu eri eskuetara. Amairuek behatzizegaz, behatzizek aparanderra, altu, luze, bo da hor, mark eskatu deu. Bo, Kostikoa. Ogeta bizen, praktikamente. Aldaketak ikusten guzgarniken. Eder kanpora, Miguel kanpora. Da Tairan da Rain, Tairan sartun da Browell bai. Hor txitsa gehiago delanteran. Tutxe Fenizena. Irabazi dabe, amarra, amabizegaz. Amabize fuerte doa. Gantzegu Fenizena. Fenizek entzegu sartu deu, bi entzegu ya, gu bapez. Amabine markagailuen, daurretek ipintzeko aukeri gadaz Feniz. Ahora empezamos otra vez. Beste bi puntu. Amaita amalau. Berdik espabi bideu. Feniz fuerte urtena, bigarren zati zen. Bo, berriro, saque zentroa. Hori hona da. Simba bile. Browell, plaketan. Ostikoa, marra. Marra, Kostikoa, eskuetara kapuri. Ba, kapu botetan itxideu. Arbitro! Horra Amairu plantak itzen dabe, badakit txartu indabela, kapuri Montxo. Denpori pareta dau, kapu hor mi hartunde dau. Golpe Gartiken alde. Bok tutxera, metroak irabazten. Tutxe Gerniken alde. Agustin Llegaz. Ostuzko baloie. Jokatzen urteten da ganera, Ostiko da oin, Ostiko Luzie, Albi dabor. Albi beste aparander bat. Bo bile. Bo, kestak izan hartu den hori baloie. Kapu, Agustin. Agustin Barrure, baloie jauzi dako, atzeran txadino arbitroak.
Baloie ez dakiz zetan da bien. Eurek velozidadien urten egin dugu handino linierrak. Apurbet kaosa dugu partidue. Ikusten guz hor jokalaizek min hartunde. Lankoa tutxo garrinken alde. Hor Fenix bi aldaketengo deuz. Euren bata kanpora. Beste aldaketa bat, Laue kanpora, Fenixen partetik. Por asko dago pareta partidue. Bada tutxe, gerniken alde. Ostu da, hirugarren aia ostuten dagoena. Lineakoakin, aban da hori. Ondo, linierra esaten hor arbitroari. Bele, gerniken alde. Azken, Omelie gernik golpea eta deu. Joan gotan be holan segitzen bagun. Hor dinamikan. Mati deko baloia. Sakatzen gernike hori jireta da, hori bentaja da ja. Andoni. Andoni emontzi, Andoni gautzi de hori. Browell binartien plakei dabe. Kairan, ez, bo eskineraino. Kapu, Mati gaz. Mati metroak irabazten. Kapu, bo Browell barrure. Bo delanteruekaz, plake dabe. Berrio delanteruekaz, Simba Browell. Baloie Kapu bo Mati. Bo barrure. Kairan eri lopatopetan. Kairan barrure.
dantzegue. Apurbelo geratu da tairan eskinan, baina atxetik plaketxe da dantzegue. Ondo, bo lepoa topetan ataira Rainerreri emoten. Beste bi puntu bok, importantiek. Emeretzi da malau. Berdik aurretik. Importantia hau entxegue. Bernikek beste bi aldaketa. Agustin kanpora. Agustin da Albi kanpora. Roque Barrure. Da Patxi. Andoni baloie. Ondo Andoni. Kapu delanteru bierren ipintzen. Simba baloiegaz. Kapu gostikoa. Carlos Ville, Jaundrebe bai. Airien txokea hobe, hor ez da pasezebez. Bernikeko Mauro baloie. Roque, Karin, Atadeu, Kapu gaz, Kapu lepoa bori. Bok beste lepo bat Goroseri. Gorosek Patxiri, Patxik laban. Patxi Barrure. Kapu beste ostiko bat lepoa topetan. Amarrak beste ostiko luze bat. Kapu deskatutxo, Andoniri, Kapu deko. Kapu beste ostiko bat eskine topetan. Esteu ondo txuteu. Batxizek beste ostiko bat. Jaundreo baloiegaz, denpori deko berago dauna ditzeko. Eskerragaz ostiko ona, Jaundrek. Tutxe Fenizen alde. Denpori pareta. Euren hirue kargeta deko gemela edo. Hiru errekupere da, moten deu. Tutxe Fenizen alde. Atxien Tutxe, ondo Gernike una sostuten baloie.
Gernikena da baloie. Tairan baloiegaz. Kapu Kostikoa altue. Batxisek, Josiako baina txerantza. Golpe Fenizen alde. Mele Fenizen alde. Beste mele bat. Oin Fenizena, Gernike kostutu dauen. Melia oin jongoetan ikustengo fuerte da biela Gernike. Fenizeko baloie, harin eta deu batxisek. Amabizegaz. Gernikeko baloie. Aban egin dagoela Gernike lehenengo dino. Melie berriro Fenizen alde. Gernike aldaketa batin deu. Charlie kanpora. Kap de Barrure. Beste mele bat Fenizen alde. Loan indauela dino hor. Barrio repetiduteko. Berriro Melie repetidu bida. Fenizena baloie, Gernike sakatzen Gernike. Fenize katatu aldauen moduen baloie. Flotetan datoz oinen Gernikekoak. Feniz atakien, Patxi ondo igonda. Bo baloiegaz. Bo lehenengo plakaje izkin. Gernike baloie, delanteruek asoingo dan bierrien. Unaz. Gernike baloie. Mauro. Plakaje ona Mauro eri. Ondo Roque hor. Kapu Kostikoa. Amabosta baloie, beste ostiko bat, bo dago hor. Jaundre veloziadeko. Plaketxie. Metro asko irabazi deuz. Mati. Ondo plaketxo Matiri hor. Kampan da hori baloie kontuz. Simba. Brauwell. Brauwellek aldau moden libre deu. Bo. Andoni Goros. Gernike berriro delanteruekaz. Simba. Bo. Kapu berriro Mati, Jaundre plakaje ona. Kapu lasaitasun eskatzen, delanteruko azbirrien. Brauwell plakaje ona, atxean txagatoz. Bo Kostikoa, Goros biledoa. Kabde, ondo kabde plaketan, bibide plaketan kabde.
Ondo Roque plaketan. Ostiko agaz. Kapuk salbedeu. Bok ostiko altu, Bok ez dakizan hartu daben. Kapde katadeu. Unasegaz. Ondo Unaz, Danagaz aurrera. Ondo Unaz, metro asko irabazten. Bok, oin bezaldera ostikoan, gehiago gara. Mati Gaz. Matik ez dakiz egin daben, Bentsegue. Andre Bentsegue. Bok, ondo ikusi edo eskinan gehiago garela, ostiko Gaz bota edo eskinaraino. Rainarrek hartun deu, Matiri pasetxo, Mati sartun da Jaundreri paseu. Hogeta lau da 14 markada joen. Ez, hau ez du sartun Bok. Hogeta lau eta 14. Feniz, beste bi aldaketa ingo deuz. 6 kanpora. Da 3. Feniz, beste aldaketa bat indeu, bizebe kanpora urten da. Sake zentroa da Fenizek. Kapde, baloiegaz. Ondo, Gernikeko hori garbitzu eta hori irraka. Simba. Plaka joena Simbari. Taidan. Rainar, barkatu. Zegi se da bien pasetan hor. Gernikena baloie. Ostikoa kapo, kapananderra. Agoan dino arbitroa Gerniken alde. Beste mele bat, oingotan gure alde. Beste aldaketa da Fenizek. 13 kanpora. Bostabe bai.
Melie, hori pilerra jauzitxe dau. Arbitro adin honan txau etorteko, hor lamarein da balata. Melie, gerringen alde. Gernike baloie. Estable dagoen guatan. Esplote egingo deu. Melie kontran, gorantza sakatzi arrendino arbitroak. Pala Taradiño. Iru puntun bile. Sartu deu, beste 3 puntu. Nota lau da Mazazpi, markagailuen, Gernike aurreti de momento. Gernike aldaketa bat. Rainar kanpara. Bo, Sanke zentroa. Altu, labur, hori oso ona da. Mati bile. Euredeki baloie. Behatzizek, Kostikoa, Kruzeta. Bo da hor. Bo, Kapananderra. Berado abile. Atzean txado, ari baloie, Fenizedeko. Beste ostiko bat. Patxi lepoa topetan. Topetxo. Denporideko sobran. Kapuri baloie. Kapuk angulo hartun deu. Kanpora baloie. Ostikona kapun aldetik. Tutxe Fenizen alde. Tutxe Fenizena. Parzial da hori. Parzial pite deu. Mele dino Gernikek. Este gure tutxik, melie gudeu. Melie Gerniken alde. Mati eko baloie. Mati kurten deu. Kapu gaz. Kapu jaundre. Jaundre velocidadien. Sortxize gatxoke deu. Gernike metroak irabazi. Unaz.
Kap. Horrezazpizek zein deu. Kapuri, emontxo, ea jokue pareta gondanien. Txartela izemiko da. Jokue pareta gonda. Bentajan egon gara kapuka bane indu gure eta jokatzeko, da bestia plakeu bintxo. Publikoa ez dago badoz. Ni bez, baina arbitroak esan dugu ez da, ez da. Pala eta eradino bok, beste 3 puntun bile. Hau ostiko luzie. Heldu... Ez da heldu. Ondo junda baina ez da heldu. Haure jokatzen urteten da, Ondo kabe Andoni hor plaketan. Ondo unaz. Behatzize. Amabize. Ondo Jaundre plaketan. Hor pantalla gonda. Hori plaket mida, ondo plaketa. Delantero Gasoin. Ondo Unaz. Emontxo Unazek bentajan gainera. Mati Gorosegaz, Gorose barrure. Golpi hartu du buruen Gorose gainera. Delanteruek. Tairan. Metro gitxi falta diot. Jaundre eskinan. Gantxegue. Oso ondo Gernike. Hau da unazen plakaje gaize dator. Emontxon biaje gaz. Baloiek esplot eta urtetxo hurrean txa. Eskien da guztikoa kapu goingoatan txuteko deu. Lazartun. Beste bi puntu. Hogeta maika damazazpi. Hanbo ikusten gumi hartun de.
Boez, zein ordan. Aldaketik Gernikek, goroz kanpora Zuga, Barrure. Ustiko Laburre. Aban Gernikek. Melide Fenizen alde. Fenize baloie. No, Andoni. No kapde bai plaketan. No, Unaz. Bota itzen dira horrek Fenizekoak. Ondo Tairan hor plakajien. Feniz delanterukaz. Gernikek ondo defendiuten. No, Andoni plaketan. Do Roque da Tairan, Mati pesketan. Unaz plaketan. Baloik eskape deu, baina favorezio intxie. Do Roque, Browell. Zabaldu indabe eurek. Laban indeu. Delanteriokaz berriro. Berriro delanteriokaz, Matik, Laban egon daut. Luze pasie, Andoni plaketan. Hori injugable da, bota dabe. Golpe Gerniken alde. ¡Qué buen trabajo, Ando! Mele Gerniken alde.
Jauzi dio berriro. Repetiduteko dino, arbitroak. Beste mele bat, berdinen alde. Mati deko baloie, Mati kapuri, denpori amaitxu da. Amaitxu da partidue. Garaipen importanti Gernikentzako, gota maika, amazazpi. Beste garaipen bat, etxien, fuerte etxien. Da, eskerrik asko urbita datorzaien hori, streamingen ikusten egon zaien hori. Da, hurrengo baten, bueltan gauz. Eskerrik asko.